oraina, zuk nik bezala, oraina bakarra dakagu. Gure pentsamendu askotan iraganin egoten dira, han jaso genitunen minakin, edo han jasotako alaitasunakin, edo interpretatu genituen kontu batzukin, edo etorkizuna. Etorkizuna planifikatu berra dut, hor oraina galtzen dugu etorkizuna planifikatzen. Edo, hoi gertatzen bada, beldurtua, ondik ez da gertatu, ez dakizu biziko zane. Hoi, iritsi arte aleia. Oraina bakarra dakagu. Zen neurri arte konturatzen ga orain hortaz? Zen neurri arte konturatzen ga mentik uzten digun edo ez orain hortaz konturatzen? Oso kuriosoa. Gu dutxatu iten ga, ez? Gorputza, garbitu iten dugu. Zertik? Beste gauza asko nartin, ez badugu garbiten azkenin kiratxa gotzaulako, ez? Horna usaila. Gero poliki deribatuk. Eta gustatzen zaigulako, eta sensazio atsegina delako, eta gura strukturatu aldi bada, bai, oidenare bai. Baina orokorrin badugu ohitura bat, gure garbiketai dagokionez. Batzu besti minio gehiago, minio orokorrin badu ohitura bat, ez? Gorputza garbitzia. Neurri handi batin pentsatzeu dola baitare, bestik ze esango teuten, gorputzan usaia somatzen bada, ez? Bai, zute. Zein da kontua, mentik ekiratxa botzaula. Orduan mentiri, nolabait, zure pentsamenduk garbitu, zure pentsamendutaz ohartu, zure pentsamenduk onartu, ez baiozu denbora eskaintzen horrei, kiratxa botakozu. Eta kanpotik somatu iten da. Bai. Hortan umetxikilak eta oso harakiriak izaten dira. Eta batzutan, halako batin sektorta persona eta emaiozu muixu nahi, eta humi esateu. If! Arrazoi ezberdinak egon dituzke. Ja. Fijatu. Arrazoitako bat agian da persona horren mentin kiratxa. Edo energia zikin dintza diola, ez dula arreta jarri, vibrazio bajoa dula, nahizun hitza erabili. Bino, zein du, mentik kiratxa botzota.